Uste dugu momentu egokia dela, alde batetik ibilbide luzea daukagu, eta gauza batzuk ondo egin ditugu, edo behintzat aurrerapen pausoak eman ditugu, baina beste erronka batzuk baditugu be. Eta horien artean, gazteen inguruan eta gure herritar gazteagoen artean, erabilarekin lotutako kezkak edo atxikimendua eta pentsatzen dugu pentsatzeko momentua dela. Alde batetik, nik uste diagnosik nahiko partekatua daukagula, euskalgintzan eta euskal soziolinguistikan eta hezkuntzan, eta bestalde esperientzia anitzak, bakoitzak bere lekutik ibili da hezkuntza soziolinguistika zeharka edo zuzenean lantzen, eta momentua da mahai gainean jartzea, esperientzia horiek, eta elkarrekin ikasteko. Gainera, momentu importantea da bebaiz, hezkuntza lege berria dela eta erabaki hartu da eduki soziolinguistikoa kurrikulan sartuko direla, baina denon artean egin behar da, ez da? Egizan hemen aurreiritzi askotatik abiatzen gara, eta aurreiritzi edo espektatiba asko, eta egia da Euskararen bizi berritze prozesuan gazteengan eta nerabengan espektatiba asko jarri dugu zela, eta beti izaten dugu, etorkizuneko euskaldunak gazteak direz, nerabeak direz, eta hor baduko gardura, bada kolektibo bat benetan arreta jarri behar jakona. Baina nik uste momentu honetan bere bagozela giro bat emoten, gaztei zelan begiratu, eta zelan begiratze horretan nik uste dut adie Jon Emiren Hernandez eta Jaime Altuna bide handia indabela, gazteak agenti izan behar direla, gazteak eurek entzun behar direla, gazteak, eta uste dut hemen adiz jardunaldi honetan ideia horren inguruan oso klabe importanteak agertu direla. Eta zentzu horretan hezkuntza soziolinguistikoa ez bakarrik hori eduki batzuk eta soziolinguistika edo apurrete ze modutan funtzionetan daben hizkuntza minorizatu izatea zer dan, baina bera da oso importantea zelan egin. Eta zelan egin horretan ikusten ontze gaurko jardunaldian argi eta garbi gelditu da, hor gakoak gagozela identifikatzen, eta gazteetan gaztei protagonismo monda eta gazteak onartuz, eta eurek egingo da bidea apur bat lagunduz, ez da, konpainatuz. Guk irudikatzen dugu, gaurko eguna apurtxo bat gauzak partekatzeko eguna, esperientzia partekatzeko eguna, ideiak, kezkak, eta zentzu horretan esploratzailea izatea, ez da? Mahai gainean jarri behar ditugu hau, baina esperientzia asko daude, baina elkarregin egingo dugu hausnarketa. Gizarte mailako hausnarketa dela pentsatzen dugulako, eta nik hasierako pausoa eman dugula sentsazio horrekin geratzea gustatuko litzaidake.